Bigarren gai bat, eta guri dagokiuna, zatik asko galdetzen dute, eta bueno, eta oposizioan zemuza izate, ozein behar dezue, berdin parlamentuan, edo politika orokorrean, garbi euki behar deuna da, bestea beste, zaindu behar deula orain arte eraikitakoa, eta lehen bailen, gobernu honetan sozialistak egon arren, peperen babesarekin, zati presupuestoak behaiekin atako dituzte, ez dute gure beharrik, hori hitzartuta daukate, lehen bailen ertetzeko krisi honetatikan, guk ere, lokartuta egon beharren, martxan jarri behar gea, erten egin behar deu, pausoak eman behar ditugu, politikak hala eskatzen dulako, politikak eta herrigintzak erabakiak hartzea eskatzen dulako. Nere buleatik izango da euriarena. Bueno, erabakiak hartzea zesan nahi du, ekimena euki behar dela, da ekimenak euki behar ditugu, eta ez ekonomia arloan bakarrik, baita ere kulturari begira, euskerari begira, politika propioak euki behar ditugu, ekimenak euki behar ditugu, zaindu egin behar dugu orain arte eraikitakoa, hauek ez dutelako zainduko, inor pentsatzea aldu, siniste aldu, alderdi sozializarentzat, edo lehendakariarentzat, Lopezentzat, edo eozin sailbururentzat, euskera inoiz izan dela behaien benetazko hizkuntza. Izan alda inoiz, bai, formalki esaten dute, bizkuntz, hay dos idiomas oficiales, hay que salvaguardar los dos idiomas. Además de oficiales, el euskera es lengua propia de los vascos. Lengua propia. ¿Alguna vez ha sido lengua propia el euskera para los dirigentes socialistas? ¿Alguna vez? Pa hori ere zaindu inberdeu. Ofizialtasunaz aparte, euskera zaindu. Euskera zaindu. Gure hezkuntza sistema zaindu. Krisitikan lehenbaien erten,